Kaixo guztiori, ni Inigo naiz. Ondo etorri Karmelitasko gaztetxo guztiok Pilateseko saio honetara. Pilates inoiz ez baduzu egin oso azalpen txikitxo bat emango dizuet, bale? Garrantzitsuena da norberaren gorputzaren kontzientzia hartzea, bale? Zuek joango adinaren arabera, baina eskuak, besoak, koordinazioa hobetzen zoazte, apurka-apurka, zuen nahia, neba, arreba, aizpa edo guraso, familiar edo lagunekin batera. Eta gaurko Pilateseko saio honetan, ariketa erraz batzuk egingo ditugu, zuek zuen gorputza hobeto ezagutzeko, eta gainera balia ditzakezuenak, etxean zaudetenean jolas pixka bat egiteko zuen gorputzaren desorekak eta bilatuz, eta era berean zuen gorputzaren kontzientzia hartuz. Pilateseko ariketak ahalbidetzen digute, baita ere, gure gorputza eusten duten muskuluak, hau da, hemen aurrean ditugun abdominal hauek, indartzen eta baita ere, lehen esan dudan moan, kontzientzia hori hartzen. Zuen bizitzetan, askotan oharkabean ere abdominalak lanean daude, guztion bizitzan, bai aurreak eta bai helduetan, eta oso garrantzitsua da beraigoek lantzea. Hortaz, ongi etorri Pilateseko saio honetara, gogoan hartu ura eta eskuiala behar beharrezkoa direla, naiz eta intentsitate ez oso altuko saioa izan, eta baita ere hartuko dugu holako komunera dutxara edo joaten zaretenean hartzen duzuen moduko eskuiala handi bat, ariketatxo batzuetan norbaitek beharko balu laguntzatxo bat, laguntzatxo hori izateko. Ados? Hortaz, eta nik favoretxo bat eskatuta hemendik helduagoa den pertsonaren batek zainduko balu aurraren postura eta mugimenduak, bikain. Eta bestela, adi entzun eta kasu egin edo saiatu esaten dugunari norberaren gorputzaren kontzientzia behar den moduan hartzeko. Beraz, ondo etorri eta ondo pasatu. Hasteko, oso ariketa erraza egingo dugu, jarriko ditugu hankabiak gure sorbaldaren zabalera pare inguruan, Atzan, behatzak, hanketako behatzak, ez lirateke egon beharko zera moduan, flexionatuta, horrela, baizik eta zabalik, hankako behatzak eta eskutako atzamarrak ere zabalik, Pilatesen oso garrantzitsua da, gorputzaren kontzientzia hartzea lehen esan dugun moduan, kontuan hartu behar duzue, txontxongiloak izango bagina moduan, kopetatik norbaitek gorantz tira egiten digula. Ari batekin moduan, txontxongiloak hartzen diren moduan, tira egiten digute luzeak izateko. Luzeak izan behar dugu. Behin hori lortuta, gogoan hartu beti, arnazketan oinarrituko garela. Badakizue arnazan zela hartzen dugun. Batzuetan hartu egiten dugu eta bestetan bota egiten dugu. Ezta? Kasu honetan, bota egiten dugun bakoitzean, ez dugu globo bat puztu beharrik. Ez dugu put egin behar. Baizik eta, ahoa modu normal batean, eta arnaza kanporatzen utzi.
eta arnasa kanporatzen uzten dugun bakoitzean, egin behar duguna da, zilborra, tripolina, barrura sartu. Aldo zuen eta barruren. Norbaitek ikutzen badu bizkarrezurra zilborrarekin, txapeldun. Hortaz, lehen ariketa eta pixka bat kontzientzia hartzen hasteko, egingo duguna da, sorbaldak beti behean daudela, hola, belarriak ukitu gabe, sorbaldak beti behean daudela, eskua soltatuko ditugu, gogoratu hankak ditugula sorbaldaren zabaleran, eta imaginatuz, gure bizkarrezurra kremailera bat dela, hasi beharko ginateke goitik behera, lehenengo kremailera, hemen buruaren ostean, justo kokotean, eta banaka, ornoak, banaka, behera joango gara. Eta behetik gorazkoan alderantziz. Hortaz, lehengo posturan gaudela, jarri naiz horrela zueko beto ikusteko, hartuko dugu arnasa zuduretik goian gaudela, eta pixkanaka, bota, eta bera. Arnasatuko dugu hemen, eta bota, eta azkenen burua. Kremailera lehenengo burua azten da behera joateko, eta azkenean, azkena jasoko dugu. Berez egingo dugu, gogoan hartu, botatzen dugu bakoitzean tripolina barrura sartzen. Zilborra barrura. Hartu arnasa, bota. Hartu arnasa, Oazen berriz. Ez daukagu zertan lurra ukitu, bakoitzak ahal eta nahi duen tokira arte, gogoratu sorbaldak eta aski izatea. Hartu arnasa, oazen bera, hartu arnasa, eta ora, oso ondo, azkena egingo dugu, hartu arnasa, barrura tripolina, hartu arnasa, barrura, oso ondo, goian gaudela, sentitzen dugu zela tripolina bere tokien daukagun, sorbaldak behean dauden, hankak, behatzak zabalik, itxigabe zabalik, eskuetakoak ere ados? Oso ondo, lurrera joango gara, Itzango gara lurrean, guztiz, Jarriko ditugu berriz ere, hankak gure sorbalden parean, bi hankak gure sorbalden parean, Eta bizkarra borobildu, alduzun gehiena, eta plasta, oso ondo. Horrela gaudela, Norbaitek burua horrela oso behean balu, jarri dezake eskubiel handia almohada moduan, Ez badugu behar, jarriko gara almohada gabe, Jarrituko dugu gure gorputzaren kontzientzia hartzen, Horretarako eskubiak jarrituko ditugu gure saietzetan, Gure saietzetan jarriko ditugu eskubiak. Zertarako?
arnaz hartzen dugun bakoitzean, igarri beharko dugu zelan zabal egiten zaizkigun saietzak, bale? Eta bota egiten dugunean, sartuko dugu zilborra barrura, bale? Bai? Hartuko dugu arnaza, saietzak zabal, handi egingo dira, eta botatzen dugunean, tripolina barrura, bale? Helduagoa aldamenean badaukagu, aprobetxatuko dugu ikusteko zelan haurrak tripolina, zilborra barrura sartzen duenean arnasa botatzeko, hemendik eskua sartzen badiogu, ezingo genukeela beste aldera pasa, bale? Ez daukala hemen arkurik, bai? Egon beharko luke, honek mokorrak retrobertsioan, bale? Ez luke hemen eskuri pasatu beharko inor aurrak berak ere ez. Berriz egingo dugu, hartuko dugu arnasa, zabaldu, eta bota, barrura, zilborra. Berriz hartuko dugu arnasa, bota. Bi aldiz, hartu arnasa, eta bota. Hartu arnasa, bota. Oso ondo. Bale, oso ondo. Begira, orain arte ikasi dugu zelan arnaz hartzen dugunean saietzak zabaltzen diren, eta botatzen dugunean zelan zilborra barrura sartzen den eta guztia lumbarrak bizkarren hemen atzekaldean ipurdi gainean eratzen den gorputzaren zati hori lurrera itxatxe egiten den. Zilborrak beherantz indarra egiten duelako. Bai? Orain egingo dugu beste ariketa bat. Ados? Eskuak saietzetatik eramango ditugu berriz ere esterilara, edo mantara gainera, edo bakoitzak gorputzaren azpian daukan lekura, lurrera, bale? Eta egin behar duguna da, arnasa hartzen dugunean, behean gaudela, kontzentratu, eta oraingoan, tripolina sartzen hasten garenean, egin beharko duguna da, hornoak lehen katean moduan egin ditugunak burutik hasita, orain alderantziz. Bale? Orain hasiko gara, ipurtaldean dagoen hornotik, oxisetik, ipurtxutxurretik, eta iritsiko gara omoplatoen, eskapulen, hemen atzean dauden azur zapal hauen pareraino igota. Bai? Egingo dut nik lehenengo, bale? Egingo duguna da, arnasa hartu, eta botatzen gabiltzala zilborra sartu eta banaka, eskapulen parera. Ados? Berriz arnasa hartu, eta hornoak berriz ere banaka, behera. Venga, guztio batera. Hartu arnasa, guazen gara. Hartu arnasa, eta hornoak banaka berriz. Oso ondo, gogoratu, zorraldak bere lekuan ditugula, ez belarretik gertu, bale? Behean, urrun, belarrietatik urrun. Hartu arnasa, eta oazen gara. Hartu arnasa, eta bera. Berriz, hartu arnasa, eta gora. Hartu arnasa,
Oso ondo, egingo dugu azken aldiz, bai, venga ba, hartu arnasa, eta gora, hornoak banaka, hartu arnasa, eta bera, oso ondo, egin duguna da, gure hornoak banaka igo eta banaka jaitsi, bale? Orain, saiatuko gara, gure zilborren inguruko muskulu hauekin, abdominalekin jarraituko dugu, bai? Eta hasiko gara hankekin ere ariketa egiten. Hortaz, oraingoan egingo duguna da, hanka bat lurrean utzita, zuen nahi duzuena, gogoratu ditugula hankak, oinak itxatxita gure zorroalden zabaleraren tamainan, bale? Egingo duguna da, arnasa hartzen dugunean, belaun bat, estendiu, luzatu, bale? Estentsioan jarri, arnasa hartzen dugu, eta botatzen dugunean, behera, eta hartzen dugunean, gora, botatzen dugunean behera, hartzen dugunean, gora, botatzen dugunean behera, hartzen dugunean gora. Konturatu, zuen gorputzak dantza egiten duela itxasontzien moduan, bale? Dantza hori eutsi egin behar dugu, bai? Eta zelan eutsi behar dugu? Ba, zilborra barrura sartuta, bale? Hartu arnasa, barrura, hartu arnasa, barrura, oso ondo, bale? Gogoratu, dantza egingo dugu gorputzak alde batera eta bestera. Eta guk dantza horri usteko, zilborra barrura, bai? Hortxe konzentratu behar dugu. Ados? Hartuko dugu arnasa, eta lehen erabili ez dugun hanka, luzatuko dugu. Bale? Estentsioan belauna, bai? Hemengo giltzadura hau, belauna, luze dugula, hartu arnasa, bera, bota, eutsi gorputzaren dantzari, gora hartu arnasa, bota bera, sartu terrikolina barrura, gora, bota, barrura, txirrina barrura, hartu arnasa, zer moduz ondo? Bai, ez da? Hartu arnasa, azken aurrena, bota, eutsi dantzari, gora, hartu arnasa, eta bota, oso ondo, hasierako lekura etorriko gara berriz ere, oso ondo, pixka batean atxeden emango diogu gure abdominalari, nahi baduzue, egin dezakezuena da, lumbarrak atzeko aldea atxeden hartzeko, zor belaunak, zuen bularrera antzekarri, bale? Bai? Pilotatxo bat egingo bagina bezala, Oso ondo. Venga, jarriko gara berriz, lehenko moduan. Eta orain, egingo dugu, ariketatxo bat, pixka bat, gehiago kostako zaigu, dantzari eustea, bale? Dantza horri eustea, baina gogoratu beti, hemendik, indarra eutxiko dugula, bale? Orduan, ados, gertu, hartuko dugu arnasa eta jarriko dugu bai handaka, eta baita belaunak 80 gradutan, gure baino, helduagoa denak, erakutsiko dugu zer den 80 gradu, bale? Aulkiak egoten diren moduan jarriko ditugu. Imaginatu hemen aulki bat daukagula eta norbait eseri egin behar dela. Bai? Orduan, guk esertzeko tokia emango diogu. Bale? Orduan, horrela daukagula, egin behar dugun gauza bakarra da, lehen hankak bat eta bestea egin dugun moduan, berdin, baina oraingoan belauna mantenduko dugu orain daukagun moduan. Bai? Hartuko dugu arnasa, bera,
bota, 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 eta bere tokira berriz. Hartu arnasa, bota, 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 eutsi dantzari, hartu arnasa gora, bota, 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 hartu arnasa gora, azkena, bota, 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 hartu arnasa, oso ondo, lasai gaude, bai, hartu arnasa eta guazen beste hankarekin, bota, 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 hartu arnasa, bota, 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 gogoratu, belaunak, angilu berean jarraitzen, Nork egiten du errazago? Ez da lehiaketa gogoratu. Errezen egiten duenak, errezago egiten du. Baina besteek ere egiten dute. Bota arnasa, hartu arnasa, bota arnasa, hartu arnasa, oso ondo ekarriko ditugu berriz ere belaunak bularrera, atxeen hartzeko dantza egin nahi baduzue. Oso ondo, bai, jarriko ditugu berriz ere, hankak eserleko izango balira moduan, bai? Baina orain imaginatuko dugu norbait esertzen zaigula eserlekoan, eta guk ez dugula nahi, eta gora botako dugu, bai? Ostikoa joko diogu, bale? Hartzen dugu arnasa hemen, bota, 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 berriz eserleko egin, norbait eseri da, bota, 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 hartu arnasa, bota, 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 hartu arnasa, bota, bota, hartu arnasa, bota, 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 hartu arnasa, bota, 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 venga, azkena, hartu arnasa, bota, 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 sartu zilborra barrura, oso ondo, eta berriz ere bularrera belaunak. Bueno, zer modu zaude Karmelitasko gaztetxoak, ondo? Bai? Orain, horrela gaudela, jarriko gara, ohean alde batera jartzen garenean moduan, bai? Eta eseri egingo gara. Ados? Gogoratu, garrantzitsua dela beti. Gora horrela egitea, bale? Orduan, eskubidean handia. Lehen esan dizuet, eskubidean handia erabiko genuela, baldinetan norbaitek behar badu. Bale? Norbait, hola eserita, horrela eserita esertzen bada eta ezin badu mantendu, bizkarra horrela geratzen bazaio. Eserra dira, eskubidearen gainean, bale? Errazagoa da eta mantentzea. Bai? Horrela errazagoa da mantentzea. Gogoratu, hanka biak ditugula sorbaldaren zabaleran, bale? Eta sorbaldaren zabaleran daudela, mantendu behar ditugula ariketa guztian zehar. Ados? Gogoratu baita ere, berriz ere, sorbaldak bere tokian izan behar ditugula, eta hemendik ari batek tira egiten digula gora, txotxongile moduan. Ados? Azkenik, arnasa hartzen dugunean saietzak zabaltzen zaizkigu, bularra zabaldu barik saietzak, eta botatzen dugunean zilborra barrura. Ados? Venga, ariketa egingo dugu. Bi eskuak luze ditugula, hartuko dugu arnasa, eta joango gara atzera. Gurpiloak izango baginen moduan bizkarra, bai? Eta oreka mantenduz, egingo duguna da berriz, luze aurrera. Bai? Tira egiten digute kokotetik, burutik, bale? Hartu arnasa, bota.
bai? Eta hartu arnasa, eta luze egingo gara berriz. Bota arnasa, eta luze egingo gara berriz. Bai? Bota arnasa, eta luze egingo gara berriz. Bai? Bota arnasa, sartu zilborra barrura, eta luze egingo gara berriz. Oso ondo, orain egingo dugu jolas txikitxo bat. Bai? Jarriko gara, bata hemen, eta bestea atzean bizkarra emanez. Bai? Besoaren luzeeran edo. Eta egingo duguna da, atzera joango gara, gorputz guztia eraman gabe, esku bat mantenduta bere tokian, eta beste eskuarekin, beste gure kidea ikutu arte. Bale? Eta berriz, aurrera arnasa hartuz. Hartu arnasa, bota, gure kidea bitxokala egin, bosteko eman eta gora arnasa hartu. Berriz, bota. Eta berriz gora. Bota, txokala, bosteko eman eta gora berriz. Bota, eta gora berriz. Eutsi betik, zilborretik. Bota, eta gora berriz. Oso ondo. Beste aldearekin egingo dugu, bai. Hartu arnasa. Bota. Hartu arnasa. Zorraldak bere tokian. Bota eta zilborra barrura. Hartu arnasa. Bota. Hartu arnasa. Berriz, bota. Hartu arnasa. Venga, azkeneko bosteko emango diogu. Bota. Eta hartu arnasa. Oso ondo. Hankak jarriko ditugu oinak lurrari itxatxita. Bale? Zer moduz ondo? Bai? Bueno, orain egingo dugu pelota bat baigitzan bueltak eman, birak eman. Bai? Gure bizkarra zurra zuzen jartzen badugu, bale? Tira egiten badigute, ez dauka pelotaren itxurarik, ezta? Baina lehen egin dugun ariketan burua sartzen badugu eta bizkarra okertu, pelota bat izango ginake, ezta? Eta zela gehiago? Belaunak bularrera karrika. Horrela pelota baten antza daukagu. Baietz. Beno, egingo duguna da, ipurdi azpian norbaitek eskuiala jarri badu kendu. Bai? Hartuko dugu lekua aproposa, gure zean, atzera birak emateko. Bale? Gertu? Orduan, arnaz hartzen dugu goian gaudela. Bale? Egin behar duguna da, pelota bat sortu gure gorputzarekin, atzerazka joango gara, bai, koltxonetara, atzera, eta berriz aurrera, eta luzatu berriz. Bai? Hartu arnasa, guazen guztio! Eta luze. Gogoan hartu golperik ez dela entzun behar. Bai? Bizkarra ondo okertzen badugu, pilota baten moduan joango gara. Ez da pamba entzun behar, bizkarra luze botata. Bale? Hartu arnasa, bota eta kiskurtu, eta luze. Hartu arnasa, bota eta kiskurtu, tripolinetik egin behar dugu lan, eta luze. Zailagoa egiteko, norbaitek nahi badu, hankak lurrera jarri beharrean, eutsi hor, bai? Baina luze gaudela. Bota.
Eta eutxi hanka horiek. Bota, bota, bota. Eutxi hanka horiek, luze, luze, luze. Bota, bota, bota. Luze, luze, luze. Hartu arnasa, bota, bota, bota. Luze, luze, luze. Hartu arnasa, bota, bota, bota. Segi pelota baten moduan. Luze, luze. Bota eta kiskurtu. Luze, luze. Azkena, hartu arnasa, bota. Eta luze. Pixka bat atxeen hartzeko. Buelta emango dugu. Vale? Ipurdia jarriko dugu gure orpoen gainean eta luzatu egingo gara. Eskuak aurrean mantenduta. Oso ondo. Egingo dugu azkena ariketa. Bai? Jarriko gara, katuak jartzen diren moduan, edo txakurrak, edo azeriak, edo azaurdeak, bale? Lau hanken gainean, bai? Gogoan hartu sorbaldak belarrietatik urrun egon behar dutela, belarriak libre egon behar dutela, bale? Eta egin behar duguna da, arnasa hartu, eta berriz ere kiskurtu, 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 eta zilborra zerura eraman. Bota arnasa, hartu berriz arnasa, bota, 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 eta kiskurtu, kiskurtu, kiskurtu. Hartu arnasa, bota, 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 ea nor kiskurtzen den gehiago. Hartu arnasa, bota, bota, bota. Ikusten handuzuet, zilborra, behera joandakoan, hartu arnasa, bota, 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 kiskurtu, kiskurtu, kiskurtu. Hartu arnasa, bota, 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 bota. Venga, azkena egingo dugu, hartu arnasa, bota, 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 bota. Eta hartu arnasa, oso ondo. Amaituko dugu lehen ariketarekin, bai? Gora igoko gara. Gogoan hartu, ikasi dugula gure zilborra barrura sartzen, arnasa botatzen dugun bitartean. Eta desorekak mantentzen ditugula baita ere, zilborra barruan sartuta. Hortaz, hasiera moduan, hankak, behatzak zabale ditugula, eta sorbalden parean ditugula, egingo duguna da berriz ere arnasa goian hartu, tira, tira, tira egiten dugu egingo baligute moduan, eta bera, bera, bota, bota, bota. Gora arnasa hartu, luze, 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 bota berriz bera, bota, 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 bota. Gora berriz, hartu arnasa. Eta bota berriz, bota, bota, bota. Kiskurtu eta trikulina barrura. Hartu arnasa. Venga, azkeneko biak egingo ditugu. Hartu arnasa, bota, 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 azken aurrena. Gora, gora, gora. Bai, eta azkena. Bota, bota, bota. Eta gora, gora, gora. Eta azken ingurua. Oso ondo.
Oso ondo, espero dut zuen gustukoa izana, saio hau. Eskerrik asko guztioi parte hartzeagatik, Karmelitaseko kirolastean, kasu honetan pilateseko saioan, eta, nik animatzen zaituztet segi dezazuela kirolasteaz gozatzen, eta baita ere pilatesaz gozatzen. Izan ere, baliogarria da guretako kontzientzia hartzeko gure gorputzaren gainean, eta baita ere gure abdominalak gure gorputzaren oreka mantentzen indartzeko eta laguntzeko. Ados? Besarkada bat eta segi ariketa fisikoaz gozatzen. Agur!